Arratsaldeon, gaurkoan Gara González etorri dira gurera. Pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako Nafar sareko kidea da eta bertan egitituzten azken lanei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Gara? Arratsaldeon, bai. Pixkat urduri igual? Bai. Bueno, gutxinaka hasiko gara proiektatzen. Ikusiko dugu nik eta behin azaldu guzu zertan datzan sare hau. Zer motatako lanak egin dituzuten, helburuak, eta batez ere nortzuk osatzen dututen? Bai, gure sarea duela 25 urte sortu zen, aurten ospatu dugu 25 urte hurrena, egin dugu festa bat eta guztiz, eta 30 entitate ezberdin, entitate sozial ezberdin parte hartzen dugu bertan, eta azkenean 3 helbururekin, sortu zen sarea eta oraindik mantentzen ditugu 3 helburu horiek, ez? Alde batetik intzidentzia politika egitea, azken finean pobrezia eta bazterketaren kontra borrokatzea politika egoki batzuekin egin daiteke bakarrik. Beste aldetik badaukagu entitate ezberdinak sarean lan egitea eta bakoitza lan egiten duena bere arloan komunean jartzea eta esplikatzea eta formakuntza egitea elkarrekin, eta beste alde batetik badaukagu parte hartze soziala, ez? Gure ustez, oso garrantzitsua da gu lan egiten dugun pertsonekin eta pertsona horiek parte hartzea bizitza sozialean, ez? Bai politikan, bai erabaki ezberdinetan, eta parte hartze izatea eta inklusioa garatzea, ez? Horiek dira 3 helburu garrantzitsuenak, ez, guretzat. Eta horrekin egon gara 25 urte lanean, eta jarraituko dugu behar bezala. Nik eta behin zorionak, 25 urte egoengatik, segurazki urte hauetan zehar hainbat lan egin dituzutela, ezta? Bai, politika edo bizitza bezala aldatu da 25 urteotan, hasieran bai lana izugarri egin zen 0,7 IRPF-ren historia horrekin, eta azkenean dedukzioekin eta gauza horrekin egin zen hasieran lan izugarria lortu zen, 0,7 hori deklarazio la renta markatzea, gizarte sozial eta gizarte gauzetarako. Eta horrekin hasi ziren sarea lan egiten, eta gero sekulako gauzak egin dutze, ez? Bai akonpainamiento sozialaren inguruko formakuntzak, bai manualak, eta azkenean politikarekin erlazioa duten gauza pilo eta aldarrikapen pilo, baina baita lan egiten dugun pertsonekin edo pertsonen aldeko aldarrikapen asko, ez? Pertsonetan ipintzen duzute batez ere fokua. Bai, azkenean, entitate ezberdinetan lan egiten dugu, eta entitate horiek pertsona ezberdinekin lan egiten dugu, ez? Esaten dugu askotan pobrezia multidisciplinala dela, ez? Bai, enplegu langabezian dagoen pertsonekin lan egiten dugu, baina baita osasun arazoak dituen pertsonarekin lan egiten dugu. Flash hau enduta. Ez dakit manejatzen dituzun azken datuak pobrezia eta gizarte bazterketari buruzkoak? Bai, badauzkagu 2017ko datuak, informeak pare bat urte kostatzen zaie egitea, eta badaukagu5 Nafarroan pobrezian egoeran daude 13,5 pobrezia egoeran dauden pertsona, ez? Gutxi gora bera, 86.000 pertsona, 86.500 pertsona dira pobrezia egoeran daudenan, eta horietatik, bitatik bat pobrezia larrian dago. Ez azkenean, ez dauka ez etxe bizitza, ez lana, ez iaia dirurik, ez, aurrera jarraitzeko. Orduan, pobrezia latzean dauden pertsona horiek oso latza dago situazioa. Datu nabarmenak ala ere? Bai, esan daiteke estatu mailan behera egin du pobrezia, krisiaren ondoren, urte asko pasa dira, eta behera egin dute datuak, baina Nafarroan mantentzen dira, eta gora egiten dute gainera. Egia da, estatu maila konparazioa, mendakoagun errenta pixkat handiagoa da, baina pobrezian dauden pertsonak baita gora egiten du. Beraz, nabarmena da, eta horretan lan egin behar dugu horren kontra. Meia pixkat aldatuz, burutu zuten azken lana, sare honetan, izan da, pasaden hauteskundeetan alderdien programen azterketa, ezta? Bai, esan dugun bezala, gure helburuetariko bat da intzidentzia politika hori, ez? Azkenean politika horiek dira, guztia akotatzen dutena, eta oso garrantzitsua iruditu zaigu
egoera ona hauteskundeekin aprobetxatzea, ez? Egoera eta politikariekin hitz egitea eta lan egitea. Orduan, egon gara hilabete askotan zehar, hauteskundeak izan baino lehenago partido politikoekin bildu gara eta haiekin hitz egiten eta proposamen ezberdinak egiten. Gero proposamen horiek batzuk sartu dituzte haien programetan eta azkenean egin dugun hau izan da programa horiek aztertu eta guretzat, edo hobe esan da, pertsona, gurlagan egiten dugun pertsonentzat zeintzuk dira neurri horietatik garrantzitsuenak edo premiazkoenak, ez? Lehen lehen burutu behar direnak. Emaitza orokorren bat lortu duzut azkenean? Bueno, oso pozik gaude, esan dezakegu, neurri asko izan direlako gizarte bazterketaren kontra borrokatzeko. Azkenean, 371 bat neurri ikusi ditugu, aztertu ditugu programetan, eta hori oso positiboa da guretzat, zeren azken finean, gizarte bazterketaren kontrako borroka hau programetan agertzen da eta garrantzia dauka, baina egia da, beti bezala, eskatuko genukela garrantzia handiagoa izatea, ez? Azkenean, esan dugun bezala, 86.000 pertsona dira bazterketa egoeran daudenak, eta pertsona gehiegi dira, eta horien alde borrokatu behar dugu, ez? Eta baita politika aktiboekin. Uste duzue, gizarte inklusioari buruzko neurri hauek aurrera eraman direla edo eramango direla etorkizun batean? Bueno, esan dezakegu azken 4 urteotan, politika asko eraman dira aurrera. Gure ustez egia da politika agian orokorregiak edo, ez dira asko zehaztu eta ez dira izan oso politika aktiboak, azkenean langabezitik ateratzeko eta ez dira oso zehatzak izan, baina egin dira. Eta gure ustez, egin dugun lanaren ondoren, esan dezakegu, inklusioa programetan dagoela eta espero dugula aurrera ateratzea neurriak azkenean, hori behar duen garrantzia ematen ari diote, ez? Eta, espero dugu, gero betiko gauza dira, ez? Presupuestoaren arabera, politika bakoitza ze priorizatzen duenaren arabera, baina, espero dugu baietz. Batzutan gertatzen da, kanpainan gauza batzuk esaten direla eta gero ja... Gero hori, azkenean gu egin dugun lan hau gure xedea zen, hori ez, orain akordio ezberdinetara llegatu izan behar dira, azkenean hori da realitatea, akordioetara llegatu behar dira, eta akordio horietan, lehentasunezko neurri hauek kontutan hartzea da gure helburua azkenean. Baita ere, prozesu parte hartzaile bat egin izan duzute, ezta? Oso polita izan da azkeneko hilabeteetako lan hau, zeren esan dugunetako bi helburu horiek elkartu ditugu, ez? Alde batetik intzidentzia politikoa eta beste alde batetik parte hartzea, ez? Orduan egon gara azkeneko 3-4 hilabeteetan gure entitateko pertsona horiekin lanean, elkartu gara bai teknikariak eta bai pertsona horiek, eta elkarrekin aztertu ditugu programa hauek, baita izan genuen duela hilabete pare bat, uste dut, debate antzeko bat politikoekin, eta bertan baita parte hartu zuten pertsona ezberdinak eta galdera egin ahal izan dizieten politikoei, ez? Azkenean, bazterketa egoeran dauden pertsona horiek politikariei ailegatzea eta haiekin hitz egiteko espazioak ez daude, gaur egun ez daude. Orduan, gure lana motela da eta gure helburua azkenean da protagonismo horiek izatea, baina gutxinaka pausoak ematen ari dugu horren alde. Oso ongi. Baita ere, neurri proposamen batzuk lortzea iritsi zineten akorde batzukera? Bai, azkenean gure lan egiten dugu talde ezberdinetan eta talde bakoitza arlo ezberdina lan egiten du, ez? Eta horrin bideratutako neurriak aztertu ditugu, ez? Eta orduan, egin dugun lana azken hilabete hauetan izan da hori, ez? Adibidez, hezkuntza arloan, ze neurriak ditugu gure ustez edo pertsonen ustez lehentasunak, ez? Eta, esan dezakegu, azkenean neurri oso orokorrak planteatzen dituztela programetan, baina neurri horien alde borrokatu behar dugula, ez? Adibidez, hori zerbitzu publikoen aldeko neurriak, renta minimo baten aldeko neurriak, baita prestazio ekonomikoak
ez bakarrik planeatzea, baita kunplitzea, ez? Planeatu datako plan guzti horietan aurrera eramatea. Gero, adingabeen eta gazteriaren arloko neurrietan, baita garrantzitsua iruditzen zaigu prebentzioarekin lan egitea, ez? Ez bakarrik azkeneko momentuan ja egoera latzean dauden adingabeekin lan egitea, baizik eta prebentzioari garrantzi handia ematea. Baita etxebizitzaren arloan, oso garrantzitsua iruditzen zaigu etxebizitza librea dagoen hori gestionatzea eta modu egoki batean gestionatzea. Baita etxebizitza inguruan badago ja jendea bizitzen VP-etan edo horiei akonpainamentu bat egitea, ez? Hezitzaile batekin edo ez dakigu ze forman, baina ez ustea bakarrik, ez? Eta gero enpleguaren inguruan, behin eta berriz esan duguna, ez da, agian guztiak ez dugu enplegu bat edo ahal izan, baina bai itinerario horietan laguntza izatea, ez? Eta hezitzaile baten bidez edo ez dakigu ze formularekin, baina bai horietan laguntzea, ez? Prozesu horietan. Orain bagabiltza parlamentuko elkarrizketetan, gobernu berria osatzeko, oraindik ez daukagu oso argi nola joango diren tiroak. Uste duzu gobernu berria osatzen denean, ikusiko dugu zein izango den, neurri hauek ere kontutan hartuko dituztela edo alde batera dituztela? Badakigu, gu pasatu diegu dokumentua, egin dugun dokumentua, neurrien lehentasunen dokumentua, eta badakigu negoziazioetan eraman dutela dokumentua eta horietan daudela hizketan. Gero zer gertatuko den, ez dakigu, ez? Baina, gutxienez dokumentu hori badaukate eta badakigu elkarrizketetan hortik badaudela neurriak. Orduan, espero dugu kasu egitea edo gutxienez akordioetara llegatzea, gero ja 4 urteetan, lortzen badugu zeo zer, primera. Ikusiko da bai. Baita ere, galdetu nien izun, gaur egun eta azken urteotan bizi izan gara joera prekario nabarmen batetan, non desberdintasunak areta gehiago nabarmendu diren. Pobreak pobreagoak dira, aberatsago, sistemare honen baitan bizi gara, nola egin dezakegu aurre joera honi? Hori, krisia 2007tik aurrera, dena joera hori oso nabarmena izan da, eta gu bi alderditan mugitzen gara alde batetik politikariei eskatzen dizkiegun politika aktibo guzti horiek, eta haiek jarri behar dituzten neurriak pertsona horiek babesteko, eta azkenean guztion errealitatea babesteko, eta bestetik baita oso garrantzitsua iruditzen zaigu gizarte guztiaren lana, guztiak egin dezakegu lana, egoera latzean dauden pertsonei laguntzeko, bai voluntario moduan, bai edozein formetan, baina guztiok protagonista izan behar gara, azkenean guztiok elkarrekin bizi garelako, eta oso garrantzitsua da guztion onuraren alde borrokatzea guztiak. Ja, pixkate etorkizunari begira, hurrengo hilabeteetan edo urteetan, nun ipiniko duzute fokua batez ere? Azkenean, urrian daukagu hilabete bat osoa dedikatzen diogula pobrezia eta bazterketaren kontrako formakuntza eta evento ezberdin egitera. Urrian izango dugu, normalean badaukagu gure jornada masillaren inguruan, pobreziaren eta bazterketaren eguna delako, kontrako eguna delako, eta aurten izango dugu zineforuren bat, edo, oraindik planeatzen gaude hilabetea, baina aktibitate pilo izango ditugu hilabetean zehar. Así que horretan lan egiten dugu, orain. Bueno, sorte hona opa dizuegu eta mila esker etortzeagatik. Bai, mila esker zuei baita.